Eskerrik asko, Inesa. Egunon, danori. Foro sozial iraunkorrak bultzatuta elkartu gara gaur Bilboko plaza berrian. Alde batetik, gizarte zibileko hainbat erakundetako ordezkariak, eta bestetik, ibilbide eta sentikortasun anitzeko hiritarrak, bakoitza norberaren izenean. Guztiz garrantzitsua iruditzen zaigun ekimen bat bultzatzeko asmoz aurkezten gara hemen. Datorren abenduaren 9an, bakearen artisauek deituta, Parisen egitekoa den manifestaldia. Goiburu oso konkretu bat dauka manifestaldiak. Orain, presoak. Esaldi labur bat, baina eduki handikoa. Orain, bai, orain. Aietekotik 6 urte pasatu direnean, eta armagabetzearen ostetik ia 8 hilabete, konpondu gabe jarraitzen duen euskal presoen egoerari behingoz heldu behar zaio. Izan ere, azken urte hauetan gertatu den guztiarekin bat ez datorren salbuespeneko legeria baten mendean, dauzkate oraindik ere euskal presoak. Orain, esaten dugunean, iragana eta etorkizuna. Iraganaz eta etorkizunaz ari gara. Beste orain baten determinazioz apirilaren 8an desblokeatu zen mugiezina zirudiena. Eta han egon ginen, hemen gaudenotako asko, gaur gurekin elkartzerik izan ez duten beste lagunekin batera, milaka pertsonen ondoan, bakearen artisauen lana babestuz. Lan isila, tinkua, ausarta, uin berri bat sortu zuena eta gatazkak ebazteko eredu arrakastatsu berri bat iraki zuena. Euskadiko, Nafarroako eta Iparraldeko erakundeen arteko triangulazioa. Artisauen lana beraz, agurtu eta goraipatu nahi dugu hemendik. Baina haien lana etzen amaitu apirilaren 8an. Espetxetako auzian sakontzen jarraitu dute, Frantziako estatuan. Hain zuzen ere, duela egun gutxi jakin dugu, ahalegin horiek fruituak ematen ari direla. Publikoki aitortu da Frantziako Justizia Ministerioarekin lan esparru bat sortu dela, han preso dauden pertsonei egoerari aurre egiteko. Iraki den bidea, bihotz-bihotzez txalotzen dugu. Zalantzarik gabe mugituko baititu espetxetako salbuespeneko harresi handi horren lehen adreiluak. Horregatik guztiagatik esaten dugu Parisko abenduaren 9ko manifestaldia ez dela manifestazio bat gehiago. Beste ekimenekin lotutako ekimen bat da. Frantziako estatuko espetxe politika aldarazi dezakeena. Bigarren luusoa da. Baina oraingoan, preso diren pertsonen alde. Orduan bezala, gure gizartearen bultzada eta babesaren beharrean da. Eta egon gaitezen ziur. Parisen hartzen joango diren erabakiek eta manifestaldiak berak beren ondorioa izango dute Madrilen. Gure orain horren oihartzunak Parisen eta Madrilen entzun behar dira. Aietekoaren 6. urteurrenean, foro sozialak esaten zuen moduan, espetxetako giltzak ez daude gure esku. Baina baditugu giltzak biraka jartzea lortzeko osagaiak. Badauzkagu. Gure herrian erakunden arteko akordio zabal bat lortzeko lanean ari da foro sozial iraunkorra. Akordio horrek, Espainiako estatuan espetxe politika malgutzearen aldeko iritzi korronte bat sortzen lagundu behar du. Pertsona presoen esku hartzearen eta gizartearen bultzadaren bidez. Iparraldean ireki den bidea beraz, etapak korritzen ari da, etenaldirik gabe. Manifestaziorako deialdiak jaso du jadanik Ipar Euskal Herriko gizartearen espektro zabal baten sostengua. Lortu du ura inplikatzea eta engaiatzea. Hau da gaur hemen sustatu nahi duguna. Batetik, ordezkatzen ditugun sektoreek edo hemen gauden banako pertsonok ekimen hori sostenga dezagula. Eta bestetik, gure herriko beste kolektibo, sektore eta pertsonengana ere Eldadila ekimen hau ezberdin pentsatzen dugun eta errealitate askotarikoak bizi ditugun milaka pertsonongana. Denok desio baitugu presorik, erbesteraturik eta ieslaririk ez duen eta bakean bizi den gizarte baten azken geltokiraino heltzea. Bere baitan izan dituen era guztietako horrenbeste sufrikario ebatzi eta sendatzeko gai den gizarte bat.
Indarkeria mota guztien biktimak errespetatu eta erreparatuko dituen gizarte bat. Hori guztia dago jokoan Pariserako deialdian. Horregaitik, manifestazio bat baino gehiago da. Konpondu gabe dauden arazo erabakigarriak ebaztera bideratutako segida berritzailean une gakoetako bat da orain hori. Beraz, gaur eta hemen, berriro egiten diegu dei gure herriko eragile politiko, sindikal eta sozialei. Eta hiritar guztiei. Eskuar dezaten eta herri bakoitzean, auzo bakoitzean, lantoki bakoitzean, fakultate bakoitzean, ikastetxe bakoitzean, bozeramaile moduan joka dezaten, gero eta ahots gehiago gehituz. Bakearen artisauen ekimenari sostengua ematen dion mezu hau transmiti dezagun. Frantziako estatuan, euskal presori gabeko behin betiko bakerantz, urrats erabakigarria emateko helburuarekin, Parisen bihotzean, abenduaren 9 ospatuko den manifestazioan esku hartzera animatzen zaituztegu. Orain, presoak.